ni Madalen Etxegarai naiz, 18 urteko oñatiarra eta pelota izan naiz. Udako master laboral kutxa irabazia, zorionak, basan ordua, ez da azkenik txapel bat? Bai, eskerrik asko. Bai, azkenian lan asko injun urtiak izan dira, baina emaitza aldetik eskeben lortzen txapelak eta azkenian aiau da ez, da sensazioa esatia por fin landanan emaitza aiau da. Ez dozue partidurik galdu txapelketa osoan zehar, liga regularrian, finala irabazin jozue, gakuan nun egon da, porque kasualidadia partidu banak irabazitia, kasualidaderik ez dago. Ez, nik uste dut azkenian izan dela txapelketa bat nun lan asko injun, bai urtean zehar eta bai udan, azkenian ez gara geratu entrenaiken eta nik uste dut regularidade bat eukidula txapelketa hasieratik eta hori izan dela gakua, eta baita azkenian enarakin ez da lehenengo aldisa jokaketan dutena, ja kantxan oso ondo ulerketan gara eta nik uste dut horbe notau dela diferentzia. 22 eta 12 irabazi zeben finala, markagailua ikusita pentsau leke, Samur irabazitakoa dela, baina ez dut uste. Ez, oso partio gogorra izan zen, fizikamente batez be, asko kantzaunean oso nahiko luzia izan zen, eta ez, markagailuak askotan ez da reflejaiten partioa izan dena, eta nik uste dut kasu hori izan zela atzokua, marka horiak ez zeben reflejau partioa, azkenean asko sufrigoen partio bat izan zen, baina azkenean tanto luziak eta gure alde jauzi zian, eta nik uste dut horreatik marka hori. Gaur gauz zurekin, berbaiten, oñatiarra izan da, baina enaraga mindebe aipatu behar dugu, zuk aipatu duzu sarreran, por fin, txapel bat irabazi duzuela, azkeneko, hau da zan 3. finala, aurreko bisak galdu zinuen. Enaraga minde, zan zure bikotekide orduan be, eta zuk esan duzu, ez, dagoeneko elkar ezagutzen zai eta horrek oinguan behintzat zuen aldein jau. Bai, azkenean hori 3. finala batea jokaketan gebela, azkenengoa arrasatekoa, binakako txapelketa nagusizan, eta 3. finala danarren ez da 3. txapelketia, eta hori ez, bisok finalak hau eta lehenengo gauzia esaginana bat aztiar izan zen, por fin, ez, azkenean batera hainbeste jolastu, hainbeste lan inju baterata, eta azkeben lortzen txapelketak remataikia, eta azkenean aiau da ez, bison lanan emaitza hori, eta hori izan zen, por fin hori izan zen. 2019 ingot salto oin pandemia aurretik, orduan Mastercup txapelketako promozio finalerako zelkatu zinein, zu eta Uxue osez. Ez ustekua izan zen orduan, baina danbateko emuse behin finala irabazita, eta 5 urte besterik ez dia pasau, ez? Araino atzera begiratu ezkero, noraino heldu zarien ikusitia, pentsatzen dut, zeure ametzik onenian behetze belau esperoko. Ez da gutxurik, azkenian 2019an baginan 2 ume zela baik, 13 urte txokin hor frontoi baten gu jolastera faten ginen, eta errepente ikusi ginen Zumarraga moko frontoi baten, frontoia beteta, telebista, eta hor ikusi ginen gu pelotan jolasten, zegu momentu horretan jolastera faten ginen, eta oin 5 urte berandu hau jokatu iten du ja, beste gauza bada, baina hori, ez, nire ametzik honetan hemen pentsauko naino jauko inala, azkenean 13 urteko neskatila horren ametsa zan, eta beteten dabil, eta hori hemen imaginauko inoiz. 13 urtekin hasi gebenian zu eta Uxue ikusten, ez, Aloña Menixan barruan, 2 neskatila, orduan zinean, zehozer, ez zara normala esan gura dut. Zeiten haue 2 neskatila honek pelotan, baina behitu, zuek oso garbi zeukain. Bai, ez, ezkenian zan, 13 urtekin gebitzen jolasten, 25 urteko jentean kontra, eta ezkenian, gu momentu hartan ezkenian kontziente zetan o ze lortzen gebitzen, bai guretako pertsonalki eta bai Aloña Mendixa eta emakumian pelotan, eta 5 urte berandu hau ikusi du bide hori zabaldu dela zela bait beti datozen handako, eta nik uste hori izan dela guretako txapela handizena ikustia, oin Aloña Mendixan dauen neskak
badakoila bidean ja, eta badakoila ze referente eukiz, azkenean guaz eginean ez euen erreferenterik, eta bueno, telebiztan agerketan da, eta atzo be atano beteta euen umiak, neskatiak, eta hori da azkenean ikusteot lortu duna ondizena. Ze oin, ohikua da ikustia neskatia pelotarixak, baina zuen gara izan, ez? Ez, azkenean gu behaz eginean, behin proba, bueno, ni anaiatik hasen ditzan, usue behin proba guelako, eta gu hola ziginan, ez? Hori, beste kirolo batzuk egiten gehen hortaz aparte, ze gu pelotan ez euen neskarik, eta ezkeki norainoa jauko ginean, eta hor bakarrik esako eskerrak emuti aloina mendixari, ze beti ondia gure albuan, beti emundozko jarraipen hori, eta hori be izan da nik uste dut gu onaino eta motivazio honekin jaiaiteko puntu hori. Are gehiago, nik Madalen ezagutu neben futbolian jokatzen, eta jauzan momentu bat, dana bateratzia ezinezkoa zala, eta zuk pelota aukeratu zeben. Eta hori be ez da, futbola tartien daunean ez da aukerak eta ohikuena. Ez, bueno, ni hori, futbolian behar zinitzen, asko disfrutonen kirola izan zen, jentia ezautu dut oso jente ona, kriston lagunak inot, baina bai, hau zen puntu bat nun pelota behia, elite mailara salto ingeben eta etzan jolas baia, geixau jokatu eta konpetitzen hasi ginen, eta imposileik esaten bisak bat eraketia, eta nik txikitatik garbi eukiot pelota dela niretako kirolaz, azkenean txikitatik izan da problemak eta dakotenean injoten gauzia asketako, eta nik garbi neukan hortik joko nebela. Baina, anaia pelotarixa da, baina bestela, etxetik datorkizue pelota zaletasuna edo? Bai, aitan aldetik badau zaletasuna hor parienten batero esaten dau pelota isa izan zala, eta nik uste dut anaia be hortik hasi zala aitan afizionetik da, eta azkenean ni baitia hortik fan naiz. Mastercup txapelketa irabaztiarren aitzakix izan da, zurekin egoteko gaur. Mastercup txapelketak markau dago, ezta? Emakumezko pilotarixen bidea. Edo behintzet, hasierako bide hura. Bai, azkenean federazioak, badako txapelketak, baina ez dau kontinuidade bat denbora izan ziar, eta Mastercup izan zen, dan hori, bide hori eta aukera hori eraidozkon. Azkenean da txapelketa bat edo zeina puntu lekela, igual dau zure maila zeinan, gero eurak egiten dago kategorixak, eta nik uste dut izan dela bidea zabaldu dauena, hori ez bide hori txikitzatik egiteko aukeria jolasteko, eta jentiari irakusteko gube gai garela kirolontan zerbait politia eta ikuskizuna muteko. Eta gero dauz, horren hausotik etorri dira, geroz eta pelotari geixo zauzaia, geroz eta partidu geixau, eta horrek jarraikortasun hori bermatzen dau. Bai, hori oin ja denboraldixan kalenda iso badau, badakigu ze txapelketa dauzen, ze partido, eta nik uste hori dela guk pur bat eskaketan gebena ez, azkenean pelota kirol bat eskuak bestela asko sufrikin dagoela espakotzu kontinuidade bat, eta hori lortu da, eta nik uste hori aurrera pauso bat izan dela guretako, eta hori ez lehen komentatu dutena, beheti datozenak bide bat eukiteko importantia izan da. Erreferentiak aipatu ditugu lehen, zurekin batera, Usue Ose, Zarrate Bergara, finalian zure finala galdu ebena, Maili Barrokal, Galeano Aizpa, Kirati Betegi, hau da, gure datorria pilotari asko dauz debagoien ian, osasuntxu, gauz, esan geike? Bai, azkenean nik uste dut alde hortatik oso ondo gabitzela, nik uste dut hori baita dela injan lana, eta zela zainketan dian pelota isak, azkenean kriston lana egiten dabil hemengo klubak, hemengo federazioa eta hori aposgarria ez azkenean elite mailan batzu gauzela, baina behetik aloinan mendixan bat horrela jentia, bat ozela neskak, eta hori posgarria da. Eta hoi Madalen, dau Donostin ikasten, lehen aipatu dugu nundi zetorkizon pilotarako zaletasuna, ikasketak ikusitza garbi dau, nik ez da garbi zeukan, zuk bai. Baina arkitektua izango zara, ama arkitektua dagotzu, aitza be bai, aitza be bai. Ez dakit zalantzaren bat edo, ekidozun arkitektura ikasterak orduan? Ez, hori txikitzatik eukiot garbi hori gura nebela, gero beti aieken dira batxibin ez duda batzuk, baina hor tokaien da benetan guztai ezatzen aukeraketia, eta nire kasuan nauzan,
Isa familixan bastante erreferente baiak otela horretan, baina bueno, ni txikilatik garbi eukiot eta horretan nabil. Eta oin Donostin ikasten, zela moldatzen zara entrenamenduak, maila hontara helduta entrenamenduak ezagik asterokuak dian, baina Donostin bertan entrenatzen duzu? Nik oin bila honan entrena egin dut, beste neska talde badau eta horreikin batzen naiz, eta beste alde batetik badaku prestatzaile fisiko bat, kasu honetan EFIK entrenamendu zentrua, eta horreikin jarraiketan du lanian, azkenean bi arluak zain jubiulako. Zorionak berriz be, pentsa egin dut izango dela, etorriko dian beste txapelketa batzun lehenengo hasixe hautze, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko.